iraultza txikien edizioa bigarren edizioa da. Lehenengoa hasi zen Zubietan, 2018an hiru egunez eginiko akampadan, eta bigarren edizio hau artean, Bizkaiko Ajatiako eji batean eta Basoa proiektuaren baitan antolatu dugu. Casa Basoa es una casa a puertas abiertas para todos los colectivos o movimientos sociales, las pequeñas revoluciones, que eso es lo que también a nosotros nos alimenta, porque nos da fuerza y fe en los seres, de que estamos haciendo cambios, de que poco a poco estamos haciendo cosas para hacer que esto cambie, que la situación cambie. Ba, ni ez naiz egon beste batzutan, eta ardu nahi brutala iritu zait, tanto la kuntzaren aldetik oso potentea, eta oso pozinago. Tokia iruditzen zait magikoa, magikoa. Zuhaitzen artean, aizea, bueno, magikoa. Ikusten da, jendeak beharra dauka berriz harremantzeko, lagunak topatzeko eta holako espazio bat behar zen. Herri mugimendua bizirik mantentzeko behar ditu harremanak, behar ditu espazio informalak, aisialdia. Goizean jeki, gosaria prestatzen duen txanda hasten da, eta gosaria ostean asanbladan biltzen gara, bai programa aipatzeko, baina baita pues, falta diren txandak betetzeko. Eta horren ostean bai hasten dira hitzaldiak, tailerrak. 11 iraultza txiki, 11 iraultza txiki, elkartu gara berriki. Elkarrekin borrokatu, hausnartu eta eraiki. Hausnartu eta eraiki, 11 iraultza txiki. Iraultza txikien akampada, bueno, anitza izan nahi du. Aurreko edizioan zentzu horretan saiakera bat izan zen. Eta horrek jarraitu du, ez? Edizioa antolatzeko luzatu zen gonbite bat herri mugimenduan aritzen ziren eragile eta pertsona oso ezberdinei eta hori esen hor bukatu prozesu guztian zehar saiatu garelako batzen jende ezberdina borroka ezberdinetatik. Ba, guri gonbidatu ziguten saletxetik, Donostiko Gorroseko Etxebizitza Sindikatutik txarla bat emateko. Eta, bueno, etorri gara eragileko batzuk, eta, bueno, ja aprobetsatzen, ba, lau egun bost, eta aguantatze egunak. Ikusi nuen tailerra espetxe arauari buruz, eta nola transferentziak izango dira Eusko Jaurlaritzan espetxeari buruz. Ba, ni salaketatik nator, eta, bueno, horretaz oso kezkatuta gaude, aberia gauza berri bat egiten den ala ez, eta tailerrera etorri gara, ba, entzuten, eta... Hemen ez dugu erantzunik ematen, hemen galderak planteatzen ditugu eta ikusten dugu hageman horietatik ea fruiturik ateratzerik baden. Zer hegemango den, hori izin du inoz jakin, ez? Elburua bai da saretzea mugimenduan ere nolabaiteko aktibazio bat lortzeko garaiak ez dira egesak, pandemia guztiarekin eta jendea nahiko zatitua eta bakartua eta islatua egon da, baina nolabait hori buelta eman behar diogu, ze dena itzaliz gero ez da iraultzarik. Veo seres que están despertando de un sueño donde nos han hipnotizado, donde han querido pues, crear mucha división entre nosotros mismos para que el sistema se beneficie de esa desigualdad hasta dentro de los mismos movimientos. Y este es un hermoso momento donde la convivencia, el estar, el compartir, el poder tener este debate de temas que son necesarios tocarlos, siempre llevando un cuidado porque la palabra tiene poder tanto para edificar y para destruir. Nolabait oinarrizko eskubideak mugitzen ari zaizkigun garai gogor hauetan, ez? Eskubide indibidualen erabateko mugizketa bizi dugun garai hauetan ikustea badagoela saltxa hau eta
behar izan hori behitzere xupindajak pizteko eta lanean jarraitzeko eta gauzei buelta emateko itxaropen pixkat behintzat ematen digu. Asko gara eta bizirik gaude. Uste dut horrek islatzen dula ondo momentua, ez? Denok izan dugu igual sentsazio hori gauza bera doala non dago jendea, onera torri eta bat batan topatu inbeste jende, funtsa ematen du.